beste beste, beak aipatu du herri honek dituen eskubide historikoen oinarria, abia puntu egokia da. Nire ustez, momentu honetan, herri honek bere etorkizunaren jabe izan nahi duen garai honetan, eta ikusirik ze desafio dauzkan, erronka ugari aipatu ditu, erronka demografikoa, ekologikoa, baita ere ekonomikoa, langabeziaren aurkako politika horretan enplegua sortzea, eta baita ere aipatu du etorkizun politikoa, eta ezberdinen arteko akordioa ezinbestekotzat jotzen duen bezala, baita ere hor antzematen da ezberdinak izan arren jakina joku arau berdinak behar ditugu. Nik uste hor dagoela mezua. Azkenean da esatea izu guk etorkizunari begira gure etorkizunaz arduratu nahi dugu eta horretarako ezinbesteko diren tresnak beharrezkoa ditugu.